Mintxodromoa egin izan dugu, mintxodromoa pandemia aurretik egin izan zen urte baten, eta gero pandemia garaian ere egiteko intentzioa geneukan, baina etxeratze agindua zela medio, online egin genuen mintxodromoa eta esperientzia polita izan zen, eta aurten aurrez aurrekoa egiteko aukera izan dugu. Bertan janen, 13 bat pertsona batu gara, dinamizatzailea barne. Saioa, Ainhoa, Loizane eta Estitxu Maientan, bai? 3 gai desberdin landu ditugu. Oporrak, produktuen garestitzea eta eskola garaiak. Eta, informalago edo gusturago egoteko, jatekoa eta datekoa ere daukagu.